Hogeigarren mendearen erdialde hortan, gazte ameslari batzuk euskaraz irakasten altzela sinistuta ikastorak amestu zituzten, eta guraso eta herritarren laguntzaz ikastorak altxatu zituzten. 21. mendearen hastapenean, gazte ameslari batzuk, aintzineko ameslari horien beste katebegi batek azterketa ofizialak basoa euskaraz pasako zuela amestu zuen. Leheneko mat baso azterketa frantsesez pasatzera behartuko digute. Eta terminalean, filo, ahozko handia, bere zitasunak dena frantsesez. Egoera horrek ez ditu gure eskubideak errespetatzen. Ez da intzaila alta. Zer ez duzute ulertzen, guk euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Azterketak euskaraz orain!